pare lagunok hemen gaude bueltan, duela askotik, duela nahiko egia esateko arazo batzuk izan ditut, eta bueno, duela aste eta piko edo bi aste ez dudala... Bai, justen zait mikroa betiko lez, a ber, hor mantentzen den. Mantendu nahi bada, a ber, segun utzu bat lagunok barkatu. Vale, orain mantentzen zaidan mikroa barkatuko... La leche del micro este me cago. Joder. A ver, barkatu. A ver, ahora mantentzen den. Beste ba, saiatu naiz. No, justo zera. Mugitzen da, me cago en la puta. Barkatuko didazu, lagunok, zutsu bat. Hor mantentzen den mikro madarikatua. Hori itxatxita edo, gutxienez. Itxatxita. Baizue, ez dira fizikoki itxatxi behar. Noiz instaltzen ez, bale. Bueno, bosgarren zeio azkenean ezin izan dut igo, arazoak dilera eta, bueno, arazoak izan duen ordenagailuan, eta hainbat informazio gardo egin nuen ordenagailutik, ezatuki giga jarri nuen, bueno, nintzen ezaten Twitterretik eta baina, bueno. Eta orduan horrekin bat, bosgarren saioa ezin izan dut igo. Dirudienez, bideoa edo ez da, bueno, jai bat jaso du edo, eta ezin izan da salbatu. Baina, bueno. Osa, bideoa bai, baina zeo zergatik ez da ikusten YouTubeen, beraz, ez. Horregatik azkeneko egun nagoetako, igo da, baina ez da ikusi, eta igual azaltatu zaizu Twitterretik eta guztiz, baina, bueno. Bosgarren saioan egin genuena izan zen, bueno, gariaren loio guzti hau, hobetu eta abar, eta artillea gehiago eraman beste toki batzuetara, arropa gehiago egiteko, eta abar. Ezen izan egia esateko askoz ere asko ez nuen hobeto esan da jaia askoz gehiago egin, baina beraz lasai. Ordun, arropak teorian ertzen dira jada horra edo horrendik ez dira ateratzen beko erriskara. Osa, bueno, gure hasierako herri da, ezta? Ez, orduan. Horrein helburua izango litzateke... Hau eramaten ditu. Bale, ikusten hemen jarri dituen bi lokomotor, eta lan eraman nuen kantitate gehiago, eta bueno. En fin, gauza ezberdinak hor pixka bat. Mendeko geltokia, eta bat, kristala... Orduan, zer egingo du gaur... Hau batu genuen hango... Sare honekin onarte, errizko honetan arte edo Salmon Cubs kontratu nahi denbora. A ber, erdu lehenik eta ben igual tren eroseko dugu lokomotora zeurazki hau baina arte igual oberena muy lenta afinidad, vale hau hartuko dugu. Hasiko gara hemen ezakizu zein gogo ditudan agertzeko zera, biaz de kontaktu ere tren elektrikoa ezakizu zein jesuek zein gogo ditudan lan baka eta menik beti onarte izan ditut arazoak ordenagailuekin, hori eguraldi egon den eguraldi txarrarekin eta bi aldi nahiko jarrai
berpiztu egin zen ordenagailua eta bigarrenan esan zuen fabrikatik bide instalatzera sistema eta beraz ba hori ordenagailu gabe egon naiz, bueno, ordenagailu gabe ez nahi dudana esan da ba orain arte ezin izatu dela ezer grabatu beraz lasai egon eta ba bueno, hau gaur osteguna da, ba gaur eta bihar artean ba montatu eta igual denbora badaukat gaur gauean jarriko dut igotzen edo bihar goizerako edo egongo da gutxi gora bera ez dakit baina bueno, ikusiko da nola doien venga, hor dago trena pizkat kaina emango diogu harin gastatu dituen 5 milioi me cago en la leche toda da, ba, jura, con esa ruleta bost, con la ruleta bost. Primera del chat está, la ruleta mosvilla, está bocharto. Zadio albezala doi, beharko denbora egun. Mendik ere, onagora, bota dezakegu bat onaino herri honetaraino. Festiatzeko gehiago hemenik etorlega edo eta moztu bideak hemen eta hemen montatu tokia edo ez dakit ikusiko dugu nola egingo dugun eta esateko ez dago horan ezer gehiago berezirik egiteko berzera mila bat dugu hemen dugu test de construcción cemento txera hau da gutxo gara orain guazen da ba egingo dugu hemendik bat honetara eta ez bat honetara nola dagoen bez zonatxo hau justo errizka eta guzti zonalde guzti hau deko gore eta beste bat osea, bi geltoki deko guzti ez, klaro, hori dago erriz kanpo, ez da? Ez da gurea ez da gurea, ez? Gure hemen dago vale, primeran bendik, non aterako dugu trena ikusiko dugu egiten igual tunel bat zuzenean errantetik beste baina hori diru gehiagi da, beraz a ver ez que kriston dirutxada izango da behitu, zuek ikusteko tunel bat egiten badugu behitu zexagat ez da gezetan mendik ez, ezin dugu dako, bale? Baina, imagínatu ezin dugu hemendik onarte 22 milioi osea, imaginao 22 milioi claro, besta da hemendik ateratzea piki hemendik eraman eta hemen zubitxoa eraiki edo tuneltxoa eta orduan bai, merke ateratzen zaigu uste, 3 milioi holako oso zerien beharko dugu ziurazki hemendik atera tren sekunda da pizkat nago eraman eta behar izatekotan gehiago egin izango dugu hau da hau ekarri orduan hemen hau prestatu
bosteun mila, vale. Hau hola, onarte edo, eta ben ja, eta ja, zuzen goaz. Primera, apa, ez dago komunikatuta hemen. Ah, kaka. Vale. Hala bat, onago, eta hemen bai. Onago, hola. Orduan bai, ezta? Vale. Eta, onarte, eta ingo dugu hemen. Bat, bi, eta hiru. Eta, eskotetxerako. Onarte, ez. Onarte kati, eta hau beraz. Hor. Primera. Eta onarte gutxo gara. Enter, eta denbora aurrera. Diru pizkat bildu behar dugu. Zera, egiteko hemen... Basamia segunda bederatzi, garran urtea. Lehenengo mundu guda, oso gutxi falta zaigu. Taska. Galeria. Horra da garia. Ah, fruiten eta haragiaren zegoen linea, ez dut oraindik lortu tren bat heltzen da, nararte ez badut txarto gogoratzen. Mendik zan ez da. Hori da, ez dago trenik, ez badut txarto gogoratzen oraindik. Aguantatzen duena horra arte. Beraz, justu lerrago da, utxik dago. Beraz pizka berri bitxarren behar du, eta igual izango da tren mota berria, tren elektrikoa, elektrizitatezko tren agertzen denean, ereriko dugun igual zurazki, autorizatuko dugun zurazki lehenengo linea hori izango da. Holan zurazki bai helduko zaigura araño trena. Karri behar dugu. Tani gora gota. Hau ere arazo bat izan daiteke beraz. Naizan litzateke onarte katli. Diga ere. Horra arte. Primeran. Egun da 6 dolar. Edo euro biltzen duten moneta. Ez dakidala zeinen. Hau ere kontuz, distantzia nahiko desientea da, Nik uste dut tren normal batekin egin aldezakegula, baina bueno. Ai, ama, zegoa nituen egu berriz ere hau bideoretxoren bat grabatzeko, kauna letxe. Eta pentsatzen ari naiz egitea Hearts of Iron bat, baina dena zuzenean. Orain arte egin ditudan bezala, baina bezala medalofono, baina dena zuzenean. Deskaratu behar dut oraindik berriz FF Split edo X Split edo dena delakoa, eta hori pentsatu dut. Vale, eta orain zurazki, ez dakit nire garen uraz. Neko distantzia... Nik uste dut ezer jarri gabe aguantatu alduela. Ez dakit nora biliko den. Baina hartu lau dagoz binoi, badeko guia ia zera. Veikula estrella. Zein da hon. Mendik. Hau ez da. Hartu den trena. Hola bana. Mendik. Hau izan da benetan. Utsi da holako dinot hori izan del. A ber, trena. 2 milioi eta... Uste no geho balio zuela. Nako gara zen gutxi balio zuenik. A ber, hola. Bai. Eta, ona. Taska, eta 2.
milioi behar ditu, eta besteak jartzeko beste 2 milioi, beraz, 4 milioi eta piku behar ditu. Urtea aldatu da, ezta? Bai. Orduan, lasai. Pentsatzen egin Minecrafteko lortu dut, Minecraft bat.zazpi.bi, eta pentsatzen egin nintzen saiotzo batzuk ere egitea Minecraften, eta Blood Bowleko bigarren denbora dutxo bat prestatzea. Berriz erotik hasi beharko gara, baina, bueno, gutxienez, Blood Bowl asko gustatu zuen bere momenton, eta nik uste dut Blood Bowl hor hasi zen pixka nire fama esan dezakegu edo, eta nik uste dut Blood Bowl merezi duela bigarren denboraldi bat, lehenengoaren ohorean, eta, bueno, Elfiko talde berria sortu beharko dugu partido gehiago irabazteko, me cago en la leche. Ez, ikuste, baina. Eta, zintzen, tren azkenean, hau, mentik ateratzen zara. Bai. Beste milioi, eta iaia barko, bizkatu gehiago horreinik, baina, bueno, lerrotxo bat prestatu dugu, mentik eraterko dugu beste da. Prestatuta, baina, dira, erdugu. Igual hau bera erabiltzen dut, ez dakit ikusiko dut, nola prestatzen dudan. A ber, ez dugu, milioi, bale, orain bai. Trena, primero, eta mendik, hola, bada espada, mila huira onde zan trena, onarte, dados, eta badeko gu beste lerro linea berri bat, horretatzen da, eta horrela pixkat kamara ingo diogu, primeran, narte, Hogeita bost, ondo, txarango diogu hemendik, ja, zelandoian, kaletik noie, nasik zoitxut, ostabe, nekoirurogeita bat, vale, ondo, esaltzen da, primeran heltzen da, como la leche, ten galanta dao, eko, horrenetarikoa egia esateko, eta hor dago. Zaten lertu da. Hau berriz, benetan. Igual baten bat gora zijoan, goetik. Bekoa, ez da, berako handa. Guztia konprobatu behar dugu. Ba, bai, justo, bera doana. Ai, ama. Vale, apago irua. Bizkanaka ere berritzen joan behar gara, trenak hori ere egia da. Hor, venga. Hirugarren bat. Ba ez da izan hau. Ahí va la leche. Orduan gora duan baten bat izan behar da. Edo hau. Mentik. Diru diela izan behar. Egingo dugu. Tren berria, trena jarriko dugu. Hor. Venga. Bera. Onarte. Eta bestea, ondo dago. Bestea. Bai, beste bat dago. Arabiarena. Ondo. Ondo da gauza.
zait, ez dakit azken alde honetan zen mugero entzun dira zuen, joan zaidalako mikroaz bala asko entzuten, igoko nik gero, justo salitzori, eraz bala zain. A ber, hemendik diru pizka bat aurreztu eta gora bota linatxo bat, hemengo herri... ez dugu lufotzen, ze pena. Herri honetar arte, ezin dugu luzatu... ze pena. Zerto kalkulatu dut, baina bueno. Ze pena. Ba, mendik beste... Vaya. Eitu non duan hemendik. Mendik beste trengeltoke bat montatu beharko dugu. Eski, igual hemendik hauek aplotzen bat ditugu, igual... ez dakit ikusiko dugu nola egiten dugun. Dirua behar dugu lehenik eta behin. Eta, ba, hau izan da gaur gauzaia, guztu izan bauzue, ba, egin behar duzuen, barkatu lehenago zer ezigotzagatik, eta besterik gabe, bezakada bat, eta horrego